luzea egin behar izan dute Guadalajara zuzenean joateko, bertan egun batzuk igaroko dituzte, eta irudietan duzuen bezala Chivasek ja ekin dio Mexikoko ligari, itxiera ligari, eta joan da nahiko txorekin, agian nahi baino gehiagorekin, baina olako partidue, Beñat Prados, Bibian eta Hugo Rincón atzealdean, Iker Muniain izanen da, aldiz, Mexikoko taldean Oscar Walley. Horik ez izatea. Inigo Ruiz de Galarreta izan da momentuz fitxaketa importa. Gogorrak izate dira eta orso indartuak, ez? Aukera Chivasek. Hori da, esan behar da Iñaki Williams adibidez, Lezaman geratu dela, Oian Sanzet ere bai, Erne, orain. Aurrelariak oso movimento ona egiten du. Usten dut horre Cisneros dela hori egiten duena, atzelaria hortik eramaten du, eta leku ez da iristen horreaino, ez? Eta bakarrik ba. Denera ezin iritsi, Joran. Ez. Eta horre... Bakarrik oso. Ondo botatzen du barea. Horzi Cisnerosek ateratzen du horre atzetikan Bibian eta... Rostiarrak ez du, behar bezala asmatzen orain. Bitak berriro ere baloia galdu. Hau joztatzeko partida ofizialean ziurrenik ez dituzte ibiliko, baina Eibartarrak Atletik utzi behar izan zuen. Atletik erasoan edo erasoa sortu nahian. Hortxe aukera Chivasek gozo dute, eta gero kostatu egiten da. Ideala eta atzaile bate ondo atera, ez? Honela xeba, Atletiken partetik. Asko atzelariek. Ruiz de Galarretak. Egalera. Kolako momentutan min asko egiten du, ez? Hortxe. Ez galdu, hemen gauzak errez egin. Bestaldea jotezdeanean, orduan. Aukera berriro ere etxeko taldearentzat. Eta lehen aukera garbi ordezkariei. Balea galtzen da hor. Eta Erne Padilla behar bezala biribiltzeko. Ondo bukatzen du, Eta nabarmentzeko baita 59 zenbakidunak eman dion ikutu hori. Ezin izan du ezertxoregin, atezain Zarauztarrak, beste Padilla. Hori garbi erakutsi Chivasek ere. Hortxe, petxar. Parte hartuko duela, zergatik bera daukan grin hori behar duelako taldeak. Erasoan berriro ere Guadalajarako Chivas. Hortxe, 14 zenbakiduna, pres da Padilla. Rangel, ATP-an. Berexiak egiten. Raúl Rangel, ATP-an. Eta ederki. Hirugarrena. Arats. Langarai. Nakonetan ere dauka. Eta ez du asmatu Raúl Rangelek. Tauxe, lehen partidak eman duena, Juanan. Bai, emaitu. Eta bosgarren urteurreneko ospakizunei dagokien garaikurra da hori. Horixe aurkeztu dute. Esatariak lau haizetara ondo zabaldu duen bezala. Eta garaikurra zeruratuko dutenak Chivasko ordezkariak dira. Hortxe, ondo